Sorionak Lazkaoko probako garaie, bakarrik iritsi zen mugara, apirila oso ondo bukatzen ari zara. Bai, eskerrik asko, bai, egia esan egun borobila, taldeak oso ondo korritu du egun osoa, eta azkenan errematea jartzea lortu dugu. Diegoren esaldiak seguru asko beldurtu zaizuela, Diego ez da edozein txerrinduari bakarrik juteko eta inbeste denbora hartzeko. Bai, egia esan Diego kalde egiteak zalantza asko jarri dizkigu atzean, uste genuen posible zela bera iristea, baina taldeak oso lan ona egin du Telkomekin batera, eta gero gu bakarrik hartu ere responsabilitatea, eta talde osoaren lanari esker, nik garaipena lortzea lortu dut. Nolako izan dira azkeneko kilometroak Gaintza eta Lazkaomendiko azkeniko gararekin? Egia esan egun osoan zer nahiko lasai jungea, baina gero Diego ies eginda taldea lanean jarri da, eta gero Gaintzan Txukik erasoa jo du, 3 bakarrik jungea hasieran, gero beste 2 sartu zaizkigu atzetikan, gero 10eko taldetxo bat geratu gara, eta gero Lazkaomendin nik nire baza jolastu dut goraka, eta hortik metara topera jutea zen gauza, eta lortu dut. Urteko asterik intentsuena hasi dugu gaur, 9 egun oso intenso, 5 lasterketa barkatu, oso hasiera ona, baina jarraitu beharrekoa. Hori da, ez azkenean oso aste polita dator, Santikut bidasoa eta natxitua dauzkagu orain aurretik, eta horrela aste garrantzitsua oso positiboa, bai konfiantza izateko, eta datozen egunetan alik eta hoberen egin ahal izateko. Zorionak. Eskerrik asko.